aurtengo kabiala ikutxuna izendapena gurekin ditugun Zaldunita taldeari dagokio. Letxukaleko sagardotegi batean du sorrera Zaldunitak. Antonio Garaikanok gaztetatik bizi izan zuen inauteritako grina, eta Mariak, bere emazteak, 6 seme-alaben ama eta jostuna zenak. Xaberri txantxo jantziek egiten hasi zitzaizkion inauteriak etorri aurretik. Bere anaia gazteari ere giroa txikitatik hasi zitzaion kutsatzen, eta honela, pixkanaka, Garikano familian zen Iloba Kaliz ere zaldetasun honekin azten joan zen. Talde bezala egin zuten lehen antzeslan edota Xabierrek dioen bezala tipokerian, 1979an Jose Carrerarekin arniarnazko talde bat izan zen, Nafarroako aterrikaiak. Garai hartan trafikoa azpitik pasatzen zela, aprobetxatuz, han ibili ziren goian kantari eta dantzan inauterietako astelenetan guztian zehar. Ondoren, Juan Carlos Gorostidi eta Txepa Agirrezabalarekin etorri ziren beste hainbat tipokeri. Zoologikoa, Furra taldea, Joseri eta Kontxirekin restaurantea, bankua, giganteak, baserritarrak eragu eta Santageda bezalakoak. 1980 urte inguruan, Iparragirre zinearen jabeak inauterietan euren trasteak gordetzeko tokia eskaini zien, eta aukera aprobetxatuz urte luzetan Iparragirre aterian izan ditugu ikusgai. Han ikusi ahal izan ditugu euren beste hainbat arteslan Luis Aztiazaran, Marcos eta beste hainbat lagunekin. San Franciscotik etorritako eskortza, Kupel konpontzaileak, Triki festa eta abat. Urte honen inguruan, Xabierren anei gazteak, Gaultzandi abestiaren honako estrofa hartu, entierroan nahi dut egitea, bigarreneko klasean, lau zapatari eramatea, nahi dute berrizairen, Jota Navarra joat, Espero kalean, sobrekaman balkoetan. Bere biziko telak sortu zituen eta txukun letxukaleko balkoi guztietan jarri zituen. Ordu ezkero, Tolosako balkoietan ageri diren koloretako trapuak ezagunak zaizkigu. Eurekin, inauterien etorrera eta bizipena erakusten dugulako Tolosarro. Taldea pixkanaka txikitzen joan zen urteen buruan. Batuek zeruko bidea hartu zutelako eta besteek, arrazoi ezberdinak direla medio, ezin izan dutelako inauterietan egon. 2010 urtean, gondola batean izan genituen Doria ibaian eta azkeneko 2018 urtean San Francisco inguruan Kasianoren abestiak abesten. Xabierrek ez du inauteririk galdu, 1997 urtetik, soldaduzkaren urtea bakarrik. Eta Zaldunita taldearen bihotza izan dela aitortu diguten taldekideek. Gure aldetik, inauteriei emandako tipokeriak eskertu nahi genizkiete.